Esaten da komedia dela drama gehi denbora, eta batzutan denbora asko pasatzen utzi behar da horren inguruan umorea egiterako. Baina ni aspaldian hasi nintzen ja honen inguruan umorea egiten, baita suizidioaren inguruan ere, jendeak dauzkan jarrerak, nola galdetzen dizun, ze mu zaude galdetzen dizutenean adibidez ja, gaizka hiltzenean, jendeak ja galdetzen zidan erantzun baten predisposizioarekin. Ez da berdina zuri galdetzen baizute, urtzi, zemu zaude, edo zemu zara mazu, edo galdetzen baizute, urtzi, zemu zaude, zurire tokatu zaizu gaixoa, nahiko lan zue buruakin ez da, karo, orduan esatezen, osea, oain, eusinek esateo, nahiko ondo nahola gaur, porque igual egun bat ona daukezu, eta hori ere posible da, baina gaizki gaudenean adultzat jotzen dugu gure burua, eta ondo gaudenean errudun sentitzen gea, orduan esaiazu zein dan leku egokia eoteko, ez da leku egokirik, zuk zure buruari hoi baimentzen ez badiozu, eta umorea da leku hori netzako, baimen hori da umorea.